ikusita Ubiloseko musika eskolan espazio falta eta dantza taldekoak nahiko justu dabiltzala, eta beste alde batetik antzerkia geho eta goro bodi joala, guk proposatzen dugu konbentuan eskola horiek martxan ipintzia. Alde batetik musika eskola, dantza eskola eta baita ere martxan ipintzia antzerki eskola bat. Horretaz aparte, hor dagoen eleizan, eraikina aprobetxatu daiteke eta taberna bat ipiniz, Azpeitiko San Agustinen dagoen antzeko zerbait egitea. Baita ere, nahi duguna da herriarentzat irekitzia lorategia. Bi sarrera irekiz. Alde batetik Arritokita kalekua eta beste aldetikan San Jose kalekua Luxian den aurrekua. Baita aprobetxatu nahi dugu erronbezak ibiltzen dituzten logelak, erronbezaz aparte gazte taldiak eta bestelako taldiak erabili ahal izateko alberge moduan. Horrekin lortzen duguna da eraikinai uso handi bat ematea eta gainea goiko plazai bizitza bat ematea. Ambulatorio zarra eraikina. Beste batzuntzat Urolako estazio zarra zana. Honeaino, heltze zian garai batean Urolako trenetik zetozten jendia eta baita ere merkantziak ateratzeko erabiltzen zen trenbidea. Eraikin honetan, proposatu nahi duguna da, bere garaian lehendabiziko harrera tokia bezala zana, estazioa orain turismo bulego izatea lehenbiziko solairuan. Eta bigarren solairuan, Zumaiko ondare industrialeko museo bat edo erakustoki bat ipintzia. Arrangaletako aurre eskolak bere funtzioa betetzen dute eta ongi bete. Bere garaian, modu provisionalian eraiki zian edifizio horiek beri eman dute eta hasi beharko genuke pentsatzen beste kokaleku bat aurre eskolentzat. Pentsatzen ari gara, adibidez, Erkibe eraikinak izan liteken egokia horretarako. Kostan hizkuntza eskola bat behar da eta guk eskaini nahi diogu hezkuntzari Forondako eraikina eskola hori ipini dezan Zumaian. Eraikin batzuk txikiak geratu dira egiten diren ekimenak aurre eramateko. Alde batetikan, musika eskola nahiko justu geratzen ari da, baita ere dantza eskolako eta taldeak egiteko Torreberriko goiko solairua nahiko iztu gehatzen da, nahiko txiki. Aspaldidanik ja ludoteka txikitxo gehatu zala eta baita ere gaztetxola eta beste ekimen batzuk egiteko eraikinak. Gu proposatzen duena da, alde batetikan, gaztetxola eramatia Torreberriko zera goiko solairua, handikan kenduko genukelako dantza eskola, konbentura eramanez, eta haiek lagatzen duten webua eta turismo bulegua lagatzen duen lokalian, jutia ludoteka. Edoan, edo agian baita ere buelta bat eman daiteke, Erkibe eraikinean kokatu daiteken edo.